Bai, azken aldian Kataluniako eztabaida politikoen erdigunean daude burujabetza eta are independentziaren gaia ere, ez? Abeste kontu bada, hoiek gauzatzeko bide horri argirik edo nahikoa konsensuaturik baute dagoen. Ze irailaren 11ko sukarrak eta gorabehera Kataluniako gehiengo politikoak epe hurbilean daukan erronka nagusia da baitun fiskala lortzea eta negoziaketak huts egingo balu gobernuak berak aitortu duenez hauteskundeak egitea, ez? Aurreratzea. Ka, hortik aurrerakoak ba lausoago daude. Baina ba nobedade importantea da zentralitatea irabazi duela independentziaren gaia. Ka, horrek era berean ekarri du ba bestelako kontu batzuk tapatzea ere eta arriskutsua bihur daiteke kontua, ez? Zeka, adibidez, programan puntu ia bakartzat independentziarena daukaten partidu politikoak sortu dira arrakastarekin, ez? Orduan galdera izan daiteke, ba, independentzia bai, baina zertarako, ez? Ze estatu klase edo ze gizarte egitura sortzeko, ez? Ka, eta horrekin batera kezkagarria da, ba, gorantz etengabe ari den independentismo ekonomikoa esaten zaion hori, ez? Hau da, independente izan nahi dut, ba, nire sosak nik gastatzeko, ez? Nola gastatu edo zertan gastatu, ba hori ez dago eztabaidaren erdigunean, ez? Ba, adibidez, Eurovegas edo ez dakizen bat parke tematiko eraikitzen dituen Katalunia bat sortzeko, edo estatu polizial bat sortzeko, edo ez dakit, krisiaren aitzakian osasunean eta hezkuntzan beste inon baino lehen mozten hasteko, horretarako sortu behar da estatu independente bat. Orduan aldatuko den gauza bakarra, ba, estatuaren izena baldin bada, ni neuen hau bereziki unkitzen, ez? Nik uste bestelako aldaketa batzuk lagunduta etorri beharko litzatekeela independentzia, ez?